Nerea Elorza Oñatiarra Azoreetan bizi da, Sao Miguel uharteko Ponta Delgada irisan nahi zuzen be, goazen behan gana. Asko urte izatero, kreukena asko egikina ditza, dala zese politia potxolua da nian, tipo, aik egikina horrek esaten duet, haze politia bintzera izat. Neri esko urte izate nordesteko inguru dana, handozen mendi danak, playa danak, asko urte izan nordeste, bai. Ba, hori kompro hemen kaiz 20 izanako restauranta eta oso hori pintza bizaten. Fruto aldetik, badibidez, Santa Maria Islandako jodan meloi txiki batzuk, oso nadiara, tamen bertan San Miguelen dauz pinak baita, oso nadiara fruta horiek, ia guzta izan. Azteko lankide danak, eure barik etzerako fusiko izango niemen egotia, hasiera batetik niri lagunketan egon diarako eta beti lagunketako prest. Eta bueno, gero ezin jaztu familia eta laguna beti gure xamar dakotela. Atzaldeo Nerea! Atzaldeo, ze moduz? Ondo gabitz, ze ondo hortik? Oso, nolentxe. Atlantiko erdixian dana ondo. Atlantiko erdixian ez nezki jau dara oso ondo. Esan behar da, Azoretan bizi zaela, baina hor gero sakonduko gehitxu hortan. Oñatitik kanpo bizi zaela ja badia urte batzuk, konta iguzuela labur nundin ora ibilitzekoa zaren? Bai, jaunara urte batzuk, Erasmusakin hasi nintzen, Alemanian egon nintzen Erasmusen, Friburgon. Azkenean pikin 6 hilabete izan beharrean bi urtu zian, COVID-a izan zalako eta azkenean aprobetxe honen geraketako. Gero Azoretara etorri nintzen lehenengo aldiz Global Trainingeko bekiakin. Gero masterra hemen Pragan eta oin berriro nago hemen bueltan apiriletik. Tarte hortan, Oñatira fateko txuria mantentzen duzu? Bai, Oñatira beti bueltaik naiz. Urtean pare bat 3 bizespage beti bueltaik naiz. Bai. Falta, sumaketan da? Bai, da falta. Gexo mea familizia, Oñati azkenean, lekua azkenean beste leku baten zauz, beste lekua beste, guarain beste falta motatu, gexo mea familizia eta laguna guai. Azoretan bizizaela esan dugu, gutxi gora bera, saldu iguzu, zen bat irladia, nun dauz? Atlantiko erdixian, eta dira behatzi isla dira. Portugal kontinentetik, hemen Portugal kontinente jexo de diar, 1500 kilometrotera de hora da. Eta dira behatzi isla esan dute mo, dakotzu Sao Miguel eta Santa Maria hegoaldera, dakotzu Faial, Tercera, Pico, Sao Jorge eta Graciosa erdialdia, eta hori paraldera Korbu eta Flores. Eta zu zeu, nun bizi zara? Ni San Miguelen bizi naiz, islarik ondizuna da, isla nagusixena, eta ni bertan bizi naiz. Klimia bertakoa? Ez dut esango oso nahanik eta hola isla tropika bat etorriko esatzenik burura, baina ez da txarra behar, nahiko klima establia da, 18 bat gradutan egoten da normalian, baina gero egiten dagoena da, on gexeman dugu partian eta gogorra izaten da, Atlantiko erdixian gauzen ez, euri asko egiten dago, aizi asko egiten dago bai, eta gaina ondara adibidez, aste eta piko hurakan bat eukigeben, orduan hurakanago etorten dira, gizien bat Ameriketatik eta datoazena beha egiten dira ona, orduan bastante gogorra izaten da. Horati daudan hain berde eta hain politia, euriak egiten dago dako. Gero gudan oso ondo egoten da, eta ez du gilaxo egiten duzen berotzar horreik udan, así que hori neski jaiten. Esan dugun, bigarren etapia dala hor, zer keiruan da? Hori, masterrak hau nenean etxera buelta nintzen, lan bila zintzen, kurikulum pila bat botan ikun, eta enen ezer topau. Orduan hemengo lagun batzukin berbetan nik beti gure izan hemen ona buelta. Eta hemengo lagun batzukin berbetan, esan ustain eskenin ustain, gaur egun hauen lanian lan itxeko. Eta, bi aldizpentsa barik, hona etorri nintzen, eta hori, eurari eskerren beste lehio bat ere isa, baitean ere bizitza, eta hemen lau berriro. Picos de Aventura dako izena, lan itxosun enpresiak, zer lan egiten dago enpresiak berak, eta zuk zehazki zer egiten duzu hor? Picos de Aventura da enpresa maritimo turistika bat, barko diferentia dako katamaran handi bat, eta gero zodiak txiki batzuk, lantxa batzuk. Eta guk egiten duna da, egunera urteten gara itxasora, itxasoak izten duzkunean, urteten gara kanpora, eta animalixoak topaikera urteten gara, zetazioak topaikera baliak eta izurdia. Azoriak oso leku hona da animalionek ikusteko, kostatik nahiko gertu, migrazio pasua dalako, eta gero baita beste animalia batzuk bertan bizi diala. Ordan ni urteten naiz barkuan biologa moan, edo gia moa, nien naiz barkua iruaten paten dena, baina ni urteten naiz biologa moan, eta animalixoak topaiken dunean,
euren lehenengo espezie identifikeitea eta euren inguruan klienteri berbait izaten da nire lana. Eta hortaz aparte hori datua jasoten du bebai, espezie ikusten du, non ikusten du, zenbatia, umiako, inbeste erutzekoa. Eta argazkiak ataraten du bebai, argazki bidezko foto identifikazio bat edo diteko, guk geube, interes hori dakulako jakiteko berz animerakun, zelan duk zen, buelta iken dian urtia pasa iken dianian, eta hau. Bizitza horrek, ingelesez, portugesez, zezkuntzotan? Datozen da, alduten da, eta baina normalian portugesez, inglesez eta erderaz iken dut geixen bat bizitak, bai. Normalian portugesan ere lankideak geixo egiten da, eura portugesa dialako, orduan geixen bat inglesez eta erderaz, baina baita toka geixo portugesa ezitia, bai. Baliak eta izurdiak, ez da? Geixen bat ikusten dituzuen animalixak? Bai, normalian baliak izurdiak, dordoka bat beste ikusten da, marrazo bat beste bai, baina geixen bat baliak eta izurdiak. Eta hor inguruan, nola ohikoenak dian espeziak edo? Geixen ikusten duna izurde arrunta eta izurde ondixea izaten dira, nahiko izurde, mundu danean ikusten dira izurdiak izaten dira, baina bero baita zoriak oso leku hona, Rorqual Boreal izeneko bale bat ikusteko, bale oso handi bada, munduko 3. balerik handixena, eta nahiko ez ezaguna izaten da, eta mendik zelan bikabazinean pasatxoan, holako asko ikusten du, eta gero udan baita betetesaku itxaso dana, erderaz betetesakon delfin moteado del Atlantiko, da beste delfin txikina bat, eta pila bat egoten dira, igual 500 individuoko talde txarrak ikusten dira oso polilla, bai. Eta itxasotik apur bat lurrera etorritea, Ponta Delgada irixan bizizaela esan dugu, zelakoa da irixa, zela deskribatuko zake hiri hori? Nire ustez ez da hiri bat. Nire ustez pertsona hori ez da hiri bat, da herria hondi da moan, de hecho oinati bat izan zan mouko zer. Da txikina da, oso dako kriston ambiente kutxuna moan, ez? Bakareti zoiaz oinez eta hori lurrak dana harritxuak eta pavimentauta oso leku politia da, ez dako restauranta hundirik, hotel oso hundirik, oso politia oso lasaixa. Zein jaurko egunerokoa zeuria horre, ze auskera eskentzen ditu Ponta Delgadak? Nerik pertsonalki urte asko entrenaikia eta gimnasia fatea, orduan ni lanetiko dela izenean normalian entrenaikia faten ez. Eta horrekin bastante eguna bukatu, lanetik 5 aldera urtetzen naiz, entreno bestia eta hori zantan normalian ere eguna. Baina gero bai azte bukeratan libre ukiten notenean geixen bat udan da, isla bat asko eskenketan dutuna festivalak aldean eta jaixak aldean eta gero hemen baita egiten da barbako asko egiten dira, leku asko eta utxure askako portugesak, beti planen bat ikeko playa da fatia, beti oso zeitzeko. Turistak nora faten dira, ze ikustera faten dira geixen bat? Gotzu urjauzi pila, gotzu urtermal bastante dauz bai. Gotzu playa pila bat, gotzu mendi pila bat, pasiu pila bat mendikik bai, mentrillo izena da, trillo pila bat bai. Eta orduan hori, ez da 2 egun egoteko mende, aste bat egoteko oso ondo egiten da. Daneteako, gero hori itxasua asko eskenketan da, orduan da 2 aldetatik legotzen gauza pila. Eta beste irlaren bat, ez auketan duzu? Ni egon dano Santa Marian, dala justo egualdien dagoen isla, eta pena demoten du zendikan bestetara nahi zaila, baina aurtengo idei hori da beste islak ikuketia bai. Eta baten bat, hola, preferentziarik? Momentu enten pikoko islak asko joan duz dira, ze piko da gehien bat, mendi bada, de hecho Portugaleko puntu altuena da piko, eta ara fateko gogo askoako, da berbolaino igoten naizen, eta bai. Oso ondo, bukatzen fateko nerea, zema denporarako geratuko zela hor, aurrera begira ze asmoakotzu? Printzipioz dagoen kontratua urte eta 3 hilabetetarako da, eta gero seguramente luzaketako aukeriak dukote bai, eta hori esan zuten ez asko guztaren izaten lekua da, eta orduan eta lanak inau kompletamente enamorauta, orduan printzipioz nik uste dut enoia bukara bat jarten honerik. Oso ondo, segi disfrutaiten eta mila esker guretako tarte bat itiatik. Eskerrik asko zigori eta bulo zigori nimen da, ongi etorri zaila mei. Oso ondo, gero arte! Gero arte!